Oie, rearki hemen, saldiko maldiko nibiltzen, Bai. Ona. Nik honekin konformatu bihar. Bildurtu iten hau saldi ganean, ibaldaka saldikan. Bai, bakarre maldauk, bai. Bai, Bai. Eta, benetakoak? Bai, benetako. Ai, ama, oidekoi. Bueno, bakizu hemen nago Oierrekin. Eta badakit, saldi lasterketetan ibiltzen dala, gaina lasterketa ez nola nahikoak, baizik eta luziak, ez da? Bai, resistentziko karrerak. Right, lasterketak. Guantxi arituko beha horren arira, sukaldatzen duen bitartean. Sukaldean zemuz moldaltzea iz. Bueno, moldatzen nahi zerbait bintzat. Venga, hemen segituko jagu, guetaka. Iepa. Kaixo lagunak, eguerdion, ja utzi teu hemen, karruzela utzi jaula alde batian, Utzi, eskerrak. Zuk saldian etorri altzea, ose? Ez, kotxe. Oain dik iriburun ez digu, uste sartzen da. Vale. Dundazkazu saldiak? Batzu gola berrin da, beste batzu mutillon, anaien etxen. Ondo. Kosinan zemuz moldatzezea? Bueno, moldatzen euk. Moldatzezea? Bai. Ba, ondo zio. Bakizu, errait lasterketa egitetu, lasterketa luzia, guantxe ikusiko dugu nundik noa ibiltzean da nola entrenatzeitun eta nolako karrerak dian, baino inberditugu patata bola batzuk atun boloinezakin beteta muskulu saltzan. Adi launak, saio bikaina torrela. Bueno, lagunak, eta oier, garatuko izuet pausuz nundik noa ibiliko gaituken errezetakin, bale? Bueno, hasteko eta behin, esan dugu ingoitugula patata bola batzuk atun boloinezakin beteta. Berezila da izena, baina errezeta sinplia. Ingo duguna da patata egozi, gero pasapuretik pasa, eta gero patata horrekin ingoitugu. Bolatxo batzuk hartu, zuluain, eta zulu hortan sartuko dugu, prestatuko dugun atun boloineza. Gero itxi, irina, arrautza. Ogixetutik pasa eta prijitu. Eta hoi aberaztuko dugu gainuntzekoakin, baina boloineza erraz ingo dugu. Ingo duguna da tipula ondo gorritu, gero piper gorrilla sartu, hemen dakau tomatiaia prestatuta, eta atuna botako dugu. Nasketa ingo dugu, eta hori erabiliko dugu barruan sartzeko. Eta hori izangoa gaurko plateran oinarria. Eta laungarri bezala ingo dugu. Piperra da bat, izangoa la piperra bakarrikan, ikuste zuen bezala hori berde eta gorrillakin, morroiak dira, ingoitu ondo txukundu gero lagungarri bezala jartzeko, eta ingo deuna da baitare muskulu saltza bat. Muskulu saltza iteko, ingo deuna da barazkik ondo gorritu lapiku batian, ondo garbituta geho, behin ondo garbituta daudenian, botako jo muskuluan aragila. Baina muskuluak ingoitugu ardo txuritan iriki. Iriki ostian aragila atako deu, bertako zukuare bai iragatziko deu, eta hori dana ingo deu asafraiakin birrindu. Birrinduta utziko deu, eta gero bolatxoiek bertan sartuko ditugu. Purbur bat eman, eta plateraratu piperrakin onduan. Ondo? Bai. Itxura ona, ez da? Bai, seguro venga, egurra emango jo. Bueno, patatak egosten, erraz. Ingoitu turetan sartu, hemen txaskat, vale, igual du, bero dao, iregitia falta zailo, baina barruan sartuko ditugu, eta guantxe hasiko ja iregiten. Vale, ni hasiko nau tipula eta piperra boloñez aiteko, eta ekingo ekenak piperra, epa, nahiko ur basek atemen, pixkak enduko zio, bestela gainezka ingo ziuk. Vale, pixkak enduko zio, eta hau listo sekau. Oso ondo, martxan jarriko jo. Vale, esan bezala, piperrak, sekula zuritu alditu morroiak. Ez? Piperrak esan ez june... Ez esan morratua? Ez. Mekatziz lamar. Bueno, gaur jango izki hau txukunak. Eta bestela gainuntzeko antzako prestatuko izki. Vale. Ingo deuna da zuritu. Vale? Zuritzeko, erraz. Patata izango baliz bezala, dana ondo zuritukoek. Gio, txortenak endu, pepitak endu, eta manbina tiretan ingo jau, eta potxatu ingo jau. Vale? Venga, oire kontu, eta nizan bezala, tipula eta piperra garriko ditu martxan. Bueno, eta aldi berian, mingaina eman bertziko, Bai. Bueno, oier, kontaiguk, right lasterketak. Zer dia, de resistencia, 100 millas, nola eguk ulertzeko? Erresistentzeko karrerak. Erresistentzeko karrerak, vale? A ber, azkenen, dare, eunda hogei, eunda irurogei da 1 kilometroko lasterketak. Baina, bueno, lehenengo zaldi batek lasterketa horiek korritako aurretio lehenengo karrera txikik eta korri marauzke, porque hasieran ez dare... Bai, maratoiak ezin gehazi zuzenian iten, ez da? Bai, alegia, vale. Eta
etxea teiatu dio zin diabla hasi. Oide. Betire azpitik hasi, eta lehenengo zaldi gazte hartu, Aixo preparatzen jun, bueno, gea 2 urte hola entrenatzen dijonen, igual ja, badao preparautak horretxeko. Noiz hastea preparatzen zaldi bat? Esan dek 2 urte preparatzen nion, baina ni pentsatzen jat, muxala danien oso gazte danien ezin dala, hasi aurre ematen, ez? Noiz daka zaldi bat eia gorputza entrenatzen hasteko? Gure zaldik arabiarrak die, arabiarrak normalen 4 urte, 5 urtekin jauten die, nahiko garauza baia entrenatzen hasteko. Orduan, azten geha zaldik domatzen, gutxinaka. Orduan gutxinez 6-7 urte uki beharko zituen lasterketa baten martxan jartzeko? 120ko karrera bat korriteko nik esan honuko ez, bai. Baina federazioak eta gaina ez diguzten bestela 6 urte uki barra duzke... 6 gutxinez? Gutxinez, ja lasterketa handi bat korriteko. Bikain. Eta esan dezu, arabiarrak erabiltzen duzuela, ez da? Bai. Zergatik? Oso resistentia dialako edo? Zaldi arabiarra da erresistentea, batik bat. Eta gero asko izaten die baita mezklak egiten die inglesakin. Inglesa dauke abiadura asko, da arabiarrak resistentzia. Ondo, eta adibidez, lasterketa hauetan, nola ditu lasterketa? Luzia dia, baina nola kudeatzen dia? Hasita bukatu arte, o nola izatea zehaztu? Normalen, zaldi lasterketa hauek izaten die fase diferentetan noten die banauta, da fase horiek bukau da gero, inbarroz ezu albaitarin kontrola pasa, zaldi ondo baldin badau, permisio bat ditzue urrengo etapateatzeko. Olako karrera bat zenbat fasetan, zenbat etapetan banatzea gutxi gora bera? 100 kilometroko lasterketak normalen 3 etapatan, 120ko lauetan, da 160ko 5 edo 6. Orduan 30 kilometrotik gora, normalian parada izaten dek. Bai, lehenengo fasek normalen luzegok izateie, da gero urrengok motxago. Eta hor, adibidez, nik guzti batenek, zaila izan beharri kontrolatzia zaldila, betuzak, hemen gauzat izango ja, baki piparra pixkat okerra izatekela, orduan, iguain, oidek, haukentze jokenian, eta justu, ondoz zuritzeko, ingoeken adek marra hauetatikan pasala bana. Marra hontatikan, eta beste marra hontatikan. Eta guain orduan errexago zurituko, bale? Oso ondo. Eta esaten nahi nituana, orduan, lasterketa hauek, nola esplikatzea jo zaldila, guain mantxo, nahi luzei junberdeketa. Ez teke erreza izan behar, ez da? Zaldi batzuk bada ere oso hasieran atatzen dela gogo askokin, da hoikin, askotan eutxi martzaiez, azkenen karrera luzea da. Daik ez dakie... Oiek ez dakitek askarko inberdien, o... ez dakie 20 kilometro dien, o... Mapak ez dizki ulertzen. Ez. Orduan, guk azkenen zaldunek imarra dukena da, pixkat zaldie regulatu, da... Jende askote, da, hasieran oso azkarateatzea dela, da, gero, zaldik 20 kilometro falta dienen, Eta gustatu zetikena, gero, geldigune horietan, meikuak, edo esan dekena hor, ze ikuste ziotek, nola ite ziotek, ze ite ziotek, taja jarri, o, zeak, pulsometruak, edo... Gu aiatzen ganen bukatzen dugunen fase bakoitza, zaldi imarra dau, 74 pulsazio eta jeitsi, kontrola eskatzeko. Hortako, zaldi libre botatzen zaie, refreska egiten da, behin rekuperauta daunen, egiten da zaldi albaitarin kontrolea pasa. Da, albaitarin kontrolen lehenengo gauza ikusten dizena da, zaldi benetan 74 pulsazio azpitik daun, eta ala baldin badago, gero egiten du kontrol metaboliko bat, ikustizke mukosak, desidratauta daun, eta gero azkenekoa izaten da, zaldi etrota egiten da, ikusteko errena daun, Eta zezan behar nian, hauek pasatzeko historioiek, zenba denbora dago? Denbora baten barruan sartu berra, izo albaitari beti hor daude, o nola kudeatze dago? Ikabiadura fase nahi dekena eman daikek, baina gero bai da garrantzitsue, albaitarin kontrol asko horretio denbora asko ez galtzea. Ze zuri urrengo etapa ateatzeko denbora hartzei zue, albaitarin kontrol askatzen zunen, ez meta jatzen zeanen. Orduan, horrati da garrantzitsue, zaldie ondo dosifikatzea. Ondo dosifikatzea eta ondo jatzea. Zenbat pulsazio eta iristen dira zaldiak? Gubezain beste bai berreunea eta berreunda goira eta hola? Bai. Baina gero 60 jaisten dira, Bai. Zaldi normalen reposon... Zen badaka, 24, 30, bai. Gu ibiltzen baitu 80, nola ibiltzen baitu gutxora bera? 60, bai, horren gurun. 60 ondo da ona. Bai. Bestela pixa gehiago, ez da? Bai, gu igual pixa gehiago. Vale. Eta, orduan,
zaldia ja bera jaizte zaizkionian pulsazioak, hori pasatzen dek, eta hori pasa orduko, venga, berriro kanpora. Bai, esamine pasatakero, daukeu deskanso obligatorio bat, Bai. dala ordu erdikoa, zaldik jan, edan, da bueno, pixka lasaioteko, ez da bukau da seitun behitzatea. Zenbate jozue, gelak eta olakoak eta Bai, bere bai? gelak, pentsue, bai, azkenen, Atleta dia, azkenian, ez da? bai, hortako entrenatzen du eta, bai. Vale. Bueno, entrenamentuta ingo jau salto. Nola itituk entrenamentua? Zenbat, hastian zenbat bider, esan dezu, ja, 2 urte lehenu ja entrenatzen hasi behar da, emateu zaldia gainean jarri eta prest daudela korrik aiteko, baina hori gu bezala entrenatu inberdu, ez da? Ez. Behin zaldik, lehena esan dugun bezala, gaztek dienen, bai marratzaia hasieran 2 urteetan, klasifikatorio karrerak eta 40 kilometrokok eta hola, eta orduan gu behintzat, azkenen era diferentearen entrenatzeko bakoitzak bere... Danantza kontau, Ez. Baina guk hasieran egiten deuna da, paseo asko eman, menditik, azkenen guk ez daukegu toki lauik eta ez errez, eta orduan nola dana menditxo edan, xoa ibiltzen geha, da zaldik azkenen fondo hartzen dute. Vale. Da, geho ja behin zaldik preparauta darenen, 2-3 hilabete leheno, ja karrera baino 2-3 hilabete leheno hasten geha zaldie preparatzen. Vale. Eta karrera horiek zeudeken lekutan adibidez, oztopo asko topatzeit duzue, etzekiak, igual zubi bat pasa, edo putzuen bat, jende asko, oidanare erakutsin berko zaio zaldi jai, ez da? Bueno, gure ibiltzen kantokin saiatzen geba, beti errekan bat baldin bada, gauz horako tokitatik pasatzen. Eta karreran egie da, beste zaldi batzekin juten batzea, zaldi bat pasatzen ba, normalen... Beste atzetik pasatzen jela. Baina urrena baldin baua... Baina bakarri baldin bazoa, izan daik ez tola pasa nahi, da... Eukide tolako suston batu beste. Vale. Eta, adibidez, hor oso garrantzitsua izangoek, ez dakizuen, jinete bezala deitze zatea, jinete basea, jinete eta zaldin arteko konexioare berezia izan biako, ez da? Bai, importantea, oso. Netzako oso importantea da, bintza, nahi etzai gustatzen, nik entreno gabeko zaldi bat korritea, o ez da inola esan, gustatzen neonek ibili, da... Iri esautu, ire lagunain, ez da? Bai, igual karrera txiki bat baldin bada, igual berdin nik ibili beko zaldi bat korritea, karrera garrantzitsu bat baldin bada, o olako zerbait, bai gustatzen zaitela behakin feeling bat, o ez da inola esan, zerbait jauki behintzat. Eta hoi dana, zuek etxian kudeatzen dituzue, etxian azte dituzue, edo hortikan topatzen dituzue zaldi egokik. Hau ez izaten dira, zaldiak osuak, zaldiak iskeuta o kapauta o nola ditzei jozue? Bai, ni zaldi sementalik etxen, bat behar ez. Eta bihorrak ere bai guztuta, edo bihorrik ez? Behorrak beti, behorrak korriteko ere biltzen dira, ez da hu. Bai. Osa, ez dakit nola esan, ez da hu hainbesteko diferentzik igual... Zaldin arten, behorra da mutien arten ez da inongo diferentzik esan dana bateak horri jendue. Vale. Eta... Ez da kategoria bihorrana o zaldillana, ez da? Bik igual zatartzen die, azkenen behorra asko dare zaldi baino hobe dienak, eta bueno. Da guk behorrak behin geroia erretiratzen diteunen, orduan ja bai ama bezala jartzen jeula. Vale. Hoi da, jendia jakiteko batzuk uste ez dana zaldia dira, baina zaldiak agarrak dira, ez da? Eta bihorrak emiak. Jendia gulertzeko batzutan, ez da jakiten da. Emate dana zaldia diala, ez alda alda. Bai, batzuntzako, bai. Batzuntzako, bai. Ondo. Bueno, eta... Ire lendabiziko karrera, nundikan atea guano, nola sartu zitzaizuna godolian, nola zitzan ontan? Berez, anaiek eta nik egia esan ez genitun oso nota onak ateatzen eskolan. Ikasle hona ordu, no? Bai. Da, haiteko izan esan zigun, bitako nota honak atatzen zilunak, beak nahi zona aukerako gendula, da anaiek zaldik nahi zitun, da ni karrak, anaiek sobraren nota. Ikarra, soinua. Da, anaiek sobrare nota hobek atazitun, da, hoxe, zaldikin hasi ginen, da... Orduan anaian zaldiak inibiltzeak, oke hori hasitzan notak honak ateatzen? Ez. Anai hasi izan, zaldiek harri zion aitek, eta bueno, hori da, nik ikusi jenien igandero nola kanpotatzen zien, da zaitzen, azkenen... Anaia zer sarro, hi baino sarro? Bai, ni baino laurte sarroa. Vale. Da, hoxe, azkenen ikusten ikun aiek egun ere biltzen ziela zaitzen, nire hasi mardet, eta... Benenua sartu barroa, eta... Da baita sartu, azkenean. Baita sartu barroa, Ondo. Bai, zatik anaudek disziplina bat, ezin izena despistatu, ez da? Zenbat ordu, zenbat denboa, egunero, goiz, gaue, egunero, mamestako zaldi jai jaten, txukuntzen, maitasunak, perratu bestia, ez da? Ikuiutan lana beti dau, nahi izan ezkeo, junezkeo. Beti zozin gabe, Zeine beti dau, ikuiuk ezpaie, entrenau, Bai, oazpi garbitu, o ikuluagin, o... Gio, elikadura aldetikan,
ni pentsatzeiat elikadura berezi eukiko duela. Ez du eukiko hemen ganauak bezala pentsua eta belarra, ez da olastua, ez da pentsatzen pixkat... Bai, ematen zaizkie gauzak eta hola, baino gehien bat, belarra da hola igual, dare, tipo diferentek bila behinkorrika hasten dienen, dare, belar espezialak, pentsu baita, espezifiko dien haientzako, bai. Baina, vitaminak eta baita asko hartzetuela, Hau nahiko, hau bota organikoa, eta hartu urrengo pipara, eta hola xe bultza bera organikoa, eta listo. Osea, emate zaioe proteinak eta lagungarriak eta... Bai, denetik. Eta gero adibidez, pentsu aldetik zer jateu, hartua, olua, etzekit garagarra, zer ematezako gehiago? Gure disiplinan gehien bat proteina aldan gutxina ematen zaie. Ze bestela resistentziako ez da hona da gehien fibra asko daukien pentsuk eta olako gauzak bai. Mezkelak izaten die, karri jain diona, baina bai, saiatzen ga normalen fibra asko dauken fibra asko, fibrotxu egoteko eta indartxu egoteko ganago ez da? Onda. Eta egun luze horietako garrantzitsuak itzaiten dituen animalin elikadura, baino iriare bai, ez da? Ondo gozalduta junbiarko aiz, ez da? Normalen bai, entreno luzek tokatzen dienen da, bai, batzutan tokatzi ezazpi orduko entrenok eta besteik ez baldin bada fruta piezan bat o zaldi gainenea eman, Eider Garziak ineon geha, nutrizionista bada, artista hutza, eta beak izango dugu gozaiak nolain, indartxua emateko gure egunak. Goazen ikustea. Kaixo Joseba, eguerdion. Eider naiz, Onure zentrutik, Gasteiztik, eta gosari osasungarri buruz itzingo dizuet. Beti esan da, gosaria eguneko otordu garrantzitsuena zela, baina ni ez nago guztiz ados. Gosaria garrantzitsua da, osasuntsua baldin bada. Azukre askoa izan eskero, ez da osasuntsua izango, ez da? Orduan, aukera ezberdinak erakutsiko izkizuet, eta kombinazio ezberdinak egingo ditugu, bai? Orokorrean, gosarian, karbohidratotan aberatzak diren elikagaiak jatea gomendatzen da. Eta hauek izan daitezke, zerealak, azukrerik gabeko zerealak, edo ogi ezberdinak. Horrelako krakerak, ogi integrala dena, edo ogi serra integralak. Eta hori, nahaztu aldiogu tomate apur batekin, olio apur batekin, edo gazta freskoarekin, marrubiekin. Horrek energia emango digu. Horrez gain, proteinetan aberatzak diren elikagaiak ere gomendatzen dira. Urdei azpiko adibidez, eta jogurta, eta gaztak, aguakatea, oliba olioa, frutule horrekin egindako kremak. Gauaren ostean, barauaren ostean, gosaria egiten dugu barau hori apurtzeko, eta orduan lanaren arabera edo esnatzen garen gosearen arabera, elikagai batzuk hautatu edo beste batzuk hautatuko ditugu. Nire lana bulego batean baldin bada, nire lana hau denez, agian ez dut gosari handia egin behar. Bai, berez ez erita egingo nizelako denbora guztian, ez? Orduan, niretzat nahikoa da jogurta hartzea, fruitu lehor batzurekin, ez? Baina zure lana fisikoa baldin bada, agian esnea zerealekin, frutu lehorrekin, eta izan daiteke, eta gero ogi xerra bat urdei azpiko onduarekin eta tomate apur batekin. Eta horrekin ja energia izango duzu lan fisiko hori egin ahal izateko. Kirola egiten baldin baduzu, edo asteburuan mendira joaten garela, agian kakahuete kremarekin egin dezakegu ogi xerra bat, kakahuete krema, platano apur bat eta txokolate apur bat. Edo bestela, niri porritz asko gustatzen zait, eta porritza dira olomalutak, azukre gabekoak, nahaztu daitezke jogurtarekin edo esnearekin, eta honi fruta gehitu aldiogu, satituta, eta frutu lehor eskukada bat. Horrekin, kriston energia izango duzu, kirola egin alizateko. Edateko, esnea edan dezakegu, behi esnea, edo edari vegetala, edo kafesnea, edari vegetalarekin, edo infusioa, edo bakarrik ura. Ez da beharrezkoa, ez dago arau finko bat gosaria definitzeko, ez? Hemen ekarri ditugu adibidez behi esnea eta jogurta vegetala. Hauetariko aukerak osasuntzuak dira, azukre gabe, azukre gaitua ez baldin badute.
produktu ultraprozesatuak jatea goizean, gure gorputzen eragiten dutena da digestioa azkar egitea. Orduan, glukosa oso azkar absorbitzen da gure estean eta pankreasak insulina gehiegi sintetizatu behar du. Pankreasa estresatzen da eta glukosaren maila odolean igotzen da, hipergluzemia sortzen, ez? Pankreasak intsulina sortzen du, ekoizten du, bultzatzen du, eta berriz ere gluzemia hori, glukosa hori odol mailan murrizten da hipogluzemia emanez. Ondorioz, gozea bueltatzen da berriz. Horregatik, zuntza daukaten elikagaiak eta mastikatzeko ditugun elikagaiak jatea gomendatzen da. Horrela, digestio prozesua motelagoa izango da eta azetasun sentsazioa luzatuko dugu goizean zehar. Askotan jende etortzen da kontsultera esaten ez daukala astirik gozaltzeko eta gaieta jaten dituela, ez? Gozari azkarrak egin daitezke eta osasuntsuak ere bai. Adibidez, ogia, oliba olioarekin eta urdaiazpikoarekin edo gaztapur batekin oso gozari azkarra eta osasuntsua izan daiteke. Bueno, espero dut gaur emandako gomendioak erabilgarriak izatea eta beste bat arte. Eskerrik asko. Agur, Joseba! Ai, ama, Aider, ze aholku honak emate dituzun, egia esan, ze garrantzitsua dan gozaia, beha izan du bezala, igual ez da garrantzitsuena, baina gozaia bat, Bai. Garrantzitsuan. Ni arrautza bota ez faltan hor, Arrautze gozi bat, arrautza egitu bako izian, Arginan otarrak horrei emate jau. Bueno, bezarka da hondi bat, aholku bikainak, eta jarraitu gudanoi, aholku honak ematen, gu ondo elikatzeko, ez da? Garrantzitsuena. Askotan, hori gertatzen zaigu, saldila ondo elikatu, eta txakurra ondo elikatu, eta ez dakiz eta gio guaztu. Guaztu, letxe. I ondo berdek bestean nahi ondo emateko. Bueno, horrela jarraitu. Gurean jarraitu berdeu. Patatak hemen eosita azkau. Eta ingoitukena egoier, zuritu, eta pasapuretik pasa, bale? Hemen txakau pasapuria, hemen jarriko boltsua gainian, ingokena lehendabizi azalak endu eta gegonea berta botatzen jun, bale? Ningotena da, piperra hauen mosten bukatu eta martxan jarri hemen, eta gero barazkin martxan, da multxkuluk egostea. Bueno, errait lasterketetan, zer da gauza gogorrena? Gogorrena? Hor gainen, zenbat demo tardatzen zuen? Gero, asko dependitzen dugu ze nolako rekorrido dan, menditxo edan, lau edan, baina lauek dienen normalen, 20 kilometroko bataz beste nola korri jendie da mendi txuk dienak, dependetze mendi dien, baina, bueno, 16 horren guri biltzeia. Izan da ege, sortzi, behatzi, 10 orduko karrera bat, lasai asko. 10 ordu? Ni noiz ibili nahi zaldian 15 minutak iztun gerriko minakin, Horre flowa berko egez, ikasi, eta gerri moitu, eta zeratik gani bilia jata, Kargatu iteik, izterrak eta gerriak eta zorbaldak eta... Jende asko kesatu, entrenatzen hola bat, hor gainen erkiz aztetez, eta izan, asko aldako nianik. Bai, aladek. Zidekarrian eseita behian hobeto jutek. Eso horrena. Eta zer izateko gorrena? Bueno, animali bat ikustekanean, ez dikela kapaz, gogorziakela, sufritzen edekela horire gatza izan beharrik, ez da? Honetzako hoi gorrena, askotan... Naita esin hori, eta animalia sufritzen. Hasieran pasa igual pixka korri gehiagin, da gero bukaeran zaldik ez tonen jun nahi. Minutu gordu bezala pasatzen ju. Oinez gainea, ez da? Ez tola jun nahi, da, bueno, askotan hori gertago izan danen, askotan aikeio anaiei dautxein asistentzik iten ibiltzen diela, da... Eta erretiratuz, azkenen zaldik bezala gizton pasarea pasatzeo, eta... Claro, saldi iritsi-iritsiko, baina gero errekuperatu, eta kojerak, eta historik, eta... Eta gero, euntxar bat pasatzen dago, gero mentalki gehiago ikentzaik, eta gero igual askotan urrengo lasterketa, baina gehatzea ikendo. Sufritu horretik, gehatzea. Eta zuen aldetikan, zuentzako zer izaten dek gogorrena? Gutzako gogorrena? Bai. Azkenen ordu asko diela, baina, bueno... Sana con gusto no pica, no? Hoxe, bai. Gusto. Hortan gutxina fijatzen gana, igual, ikizan deken alena elikadurak inda bezala, demagu zin zaldin fijatzen gara, eta askotan... Igual, deshidratatu, hori okerrola? Bueno, oain diketzai deolako ipasa, baina, bueno, azkenen gehitzen ganbako izen, urean, ez zaizet, eta... moldatzen gara. Eta azkenian, ze gustatzen zaik jo? Neguzkitsua, eguna, izetxua, ebilakin... Zaldintzako zeiz deko beto? Zaldintzako berez...
temperatura, oita lau, oita bost gradu gobena, baina, bueno, nei... Opel xamar ordun. Bai, bero asko egiten donen guzta entzate entrenatzea, da negune, zelan behar, hilabete guztia ebitan pasatzea, baina tarteka ebitan txamarra hon batzukin ateatzea da, bexarmare, bauke. Bai, ez da, eta saldik horre guztu ebiliko, ebitan, ez da? Bai, azkenen... Ez zailo gustatzen, aterpia gehiago gustatzeako saldilla ere? Aterpia gehiago, bai, askotan, baina... Gero kerrena da, hoxe, oztu hiten dila, igual, hotz asko hiten bago zerbait, bueno, konti ibili barroako gauzakin, baina, bai, bestela ebitan, egitzetxu, bai. Ni txundituta gehatu nientuan, inian saio bat, sukaldaria ditzezana, asteazune honituan, kauboian egiten, ezautzaldek. Bai, mugarrantxo. Zuetanak ezautze zeatetan. Bai, azkenen, eben ingurun. Txundituta gehatu nituan, bueno, han jarri nizkian prakakin ja txundituta gehatu nituan. Eta geho, gainea igo, eta hor gainean ibili, saltuan saiatu nituen jotzen, zera izan nuen, baina gero beak entzizkin ariketa batzuk saldillakin, 6 zerdi botatzen goen saldillak, normala ikustezu hiliakin da, animali bat hiliakin ez tez ikusten izerdi da, baina saldillak izerdi jarki botatzen goen, Bai, saldik asko. Asko, nik nian uste hainbeste izerdi botatzen zuenik, eta txundituta galditu nintzen. Bai, saldik, esaten duek, karrera korri jendeunen, litro bat botako izkile. Litro botatzen joela, bai, ez egit, amabos bat, ozen bat ziren, bai. Horrati da oso importantea, saldik, gehitzen gama goitzen, gure atea saldik baita, da hoi askotan etxen entrenatu ikaz, nahiz dut. Entrenatzen zaiatzen zaren ure esketniz, eta ize beste gauzak, azkaren geho karrera unen, ez urik ezean, da geho behize beste zaizema kilometro, orduan geho txakalaldik emate jo bestela. Bueno, eta saldi hau edanak, erosteko garaian, saltzeko garaian, bazekia saldi oso presiatu eitukela, ez da? Ez dituk bate merkiak, ez da? Ez, Zuez ez zaiatzen zate, etxian, hasi, ezi eta eakusten, o ja erostitu zuen pixka da hasita, o nola hasiak? Goain arte, normalen etxeko keuki diteu, baina oain aio da momentu bat, Frantziko jegoa batetio, saldi batzu utzin dizkigu egia 5-6 urtekin jakorriken hasteko. Azkenen urte batetik 5 urte azkenen saldik netzen dutzu ez egin, da azkenen da denbora bat zai otentzeana. Oain dauzke baien 3 saldi entrenatzeko, Osa, bai zuenak aparte, baina dedikatzen zate behaien saldik zaituta kudatzea, o zuek hartutu zuek, o zuek entrenatu eta geho zuentzako gelditzeko? Guri zeditu jeizkigu, biharko egunen salduko baldin bat ziren, porcentaje bat o dauke batak abestek, hori dane hitzein da lehenuo, kontratua futbolista bezala, Bai. Itze gaizek ematizik eta askotan hobe. Vale. Eta zezan behar nian, bestela, holako saldi batek? Zenba balioik saldi batek, hola urteko musala bateko, nola ditzen zuen? Gero askotan... Aita izan baek irabazlia eta ez dakizeta. Zeak edapen arabera, igual asko batez ez nola esan, gutxina zenba balioik normal batek? Saldi batek, 2.000 euro. 2.000 euro saldi batek hartzea, itxurako saldi batek hartzea. Eta adibidez, arrakastua txua balin baek bere aita izan dekela artista bat, amare baita etzakize? Ahi nahi duena. Nahi duena? Bai. Noan jo entzun izan ditu zifrakik? Gure mundun raiden, 200.000 euro daola pautu 10 saldikatik. 200.000 euro? Ja saldi honak, Bai. Ai, ama. Azkenen, gure mundun puertenak arabiarrak die. Bai. Arabiarrai begi bat, oza, saldi bat begitati esartzen bat zaie. Eskaintze izue edo zer gauza? Ez dauki, guri zaiola goito gau. Ea tokatzean. Baina kio, saldia saltzeko ere bai inbaek irea, ibeakin lasterketakin, maitasun etzekiat, ez dik erresa izan. Bueno, batu izango dituk, dedikatzeitukenak ezi azit saltzeko, baina zuen kasu ez tegori, edo ondo patzen bai. Nik 3 saldi bauzket, Dubaien korrila nahi dienak. Bai, Bai, ege da momentun pena mate izuela, baina kontutan hartzezu baita munduko ikui gobenetan darela entrena gore goenak egin dazakize, eta horrek bere satisfazioa ematen ez da inola esan. Eta aparte, danak ezin ditu, keldu askotan, ez da? Igual saldik ezak, eta batzuk atean berditu, bestia gorde. Gaztekin hasteko askotan, pixkatia lekoen behar zaila, ez da? Bai. Zenba saldi askazu esku hartian adibidez entrenatzen, une oro? Oain, entrenatzen 8 saldi. 8 saldi. Da gero muxalak eta behorran artean, totalen 18 bat. 18 bat, Baek lana hoi danak kudeatzea, ez da? Bai. Zeatik azkenian,
Gio bate igual maitasun gehiago hartze jo eta gehiago entrenatzek bestia baino eta ez dakiz hor sortzi balin basa entrenatzen, danak atea bertituk, ez da? Bai, egidek karrera bateako baldin badu zaldi batekin importantea, egidek horrei importantzi gehiago mateokela, baino bestela danak, bai. Eta nola dituk entrenamentu horiek, adibidez, egun bat, nola kudeatzen, egikulua juteaiz, eta nola moldatzeaiz? Hoi berta bota, pusketetan, bai, errexako hartzeko makinak, eta gero ja hasi ematen. Nola kudeatzen dezue, entrenamentu egun bat? Askotan goizetan, zazpi terdik aldea hola jeiki, da askotan zaldiri gozarik eman, behin gozaltzen duenen. Gero digesti joain berdik, edo ateatziak zuzenian? Normalen gozaltzen bukatzen duen, siak eta jarri, preparatu, da ateak jaiuk ibiltza. Da gero, batzutan iken ditu entrenamentuk igual luzegok dienak, igual zazpi ordu baino pauson, xoabe. Da gero beste batzu ere espezifiko dienak, igual ordu terdi, igual remolke hartu da Gasteizea jun, da galopeko seriekin, da bueno. Eta adibidez hor, sortzi zaldiak eramateituk, o bi eramateituk, o batekin juteiz. Batekin zazpi ordu iten baituk, ja besti ezin dekartu, ez da? Baina, bueno, batekin zazpi inezkio urrengo honen zazpi hori jona deskansu, eta bai. Eta adibidez, hastian orduan zenbat aldiz entrenatzeik zaldi batek? Zaldi batek? Bueno, iru bat aldiz, o iru lau, bende. Eta baina ikuluan egotitu bestela, o ikulutik beti ateatzen dira? Ez, guk etxen zelaien padoka kotxeien zaie, da antxe jartzei jauzaldik, eta dauke itxitura bat, ez da izan bat izangoan, 20 metro, bider 5 metro gola izango dira, da antxe lasai ibiltzen dira, da, bueno, ikuyun, nahi zai gustatzen zaldi ikuyun, ez da azkenen geldi oten dek, Beitzak hankan moitzia, eta bueltak ematia, eta pasia nahi bai pasiatzia, ez da? Eta adibidez, anaiai, irabazte izkiok pikiak, o anaiak irabazteik, o nola moldatzea izor? Bueno, bai. Horri biltzea jubik piken, baina bai. Pike esanu aldao. Bai, beak esango iketzatela irabazten, baina. Bai, Bai. Esateik, eta, ze garaipen dazkazuea, kontatu pixkat. Bueno, 2011 o 2012, ez egin izan zen, Espainiko junior txapelketan biharren gau nintzen. Vale. Lehenengo karrera zan 120 kilometro bakorri jenuna, junginen zaldi, zazpi urteko zaldi gazte batekin, ez genuen pentsatzen olako karrera ekin bartzonik. Da, bai. Eta oso ondo ateo. Bai, da gero, 120 kilometroko karreratan, Frantzin karrera bat irazinean, laugarren, hirugarren, beste baten lehenengo ere bai, da. Ona. Eta hori nola ekadidez, nola ziaik salkapenak, nola ziestik rankina, o etzekite Euskadiko eiteken Gipuzkoak, gero Euskadi, gero Espainiako eta gero Europa mundiala, nola ziak historia? Hemen ez da obligaik eta hola die, tenisa izango aldi mazan bezala, eta nola esplikau. Vale, surfare atzeko zerbaitek. Txapelketa daude, eta zu puntuak hartzituzu hor, ez da? Hoi da. Da ranking bat, baina puntuz bidezko. Eta zuek adibidez ez daude, Euskal Herriko rankinean, Europakoan, mundukoan, o nun biltzezate? A ber, guk normalen hemen Euskal Herrin korrien deuntion karrerak eabiltzeko gehien bat zaldik o klasifikatzeko, o entrenatzeko zemen, a ber, afizioa badau, baina karrera garrantzitsuk Frantzin izateia. Frantzin, Inglaterran, Italin, da orduan, hemengo karrerak ibiltzen diteko azaldi klasifikau o entreno bezala karrerak egiteko. Bai. Eta gero ja kanpoak horriak juten gaur, orduan, kanpoko karrera dia internazionalak, orduan mundukiko, rankinen mundukiko. Vale, ja puntuatzezu rankin horrentzako. Vale. Eta Euskal Herri mailan iten dianak orduan rankin horietan sartzen dira, ez? Ez, hori die azkenen promozio kotxe jentzaie diela... Eta adibidez, rankinan, munduko rankinan jarrita zaude, zenbagarren postuan zaudete? Ez da ideik. Ez da ideik, Azkenen jende profesional asko da hortaz fijatzen, baina guk gehien bat egitzen dugu, objektiboa jarri karrera baten, da hori aldan hoben hain, da hori dago jende igual astero, bi astez behin karrera korriken nahi dara. Eta orduan puntu pila lortzeitu, leku pilotan, da horien atzetik ezin da ibili. Da inkontra ezin da, bai. Bueno, hemen ikusi zu, haumen koipe pixkat ateatzen nahi da, giok rasita hori ateako jo, koipia kanpora, hemen patata egiten naizea bukatu ezula, eta pasapuria ez da horreneko aldila erabiltzezuna, oso ondo. Eta hemen ingo dituguna da muskuluak ireki. Orduan, ingo duguna da, bertara muskuluak bota. Muskuluak ikustu dezu hemen nola daun irikita. Bai. Eta hori hilda aldao, oez. Beizak, haude garrantzitsua. Inberdeko la. Eta beak itxi inberdik. Eta itxita gelditzen bada, hola, beak iten bau indarra, da biziri da hola, eta hondik ondo da hola. Hola inberda.
batzutan irik-irikita gelditzea eta hilda balin badago kaltegarria izan laike guretzako. Orduan, beti ikusi, hauek errepasatuta daude, Ingo deuna da, erraz, berta bota, txakolina bota, Aitek eta amak arraindegi daukila, baina ez izan nolagoik esan. Beti freskoa eman goieta. Bueno, ingo deuna da, hauek irikitzen utzi, hemen barazki hau potxatukoa, eta gero gatoz bolak prestatzea, muskulu saltza prestatzea, eta bitartean erreportai bat ikusiko jo, ados? Ados. Ba, jungo baituk zehazki ontziola jatetxera, eta ea bertan ze plater goxo prestatu duen. Guazen bertara. Kaixo Joseba, itxaso mendibil naiz, Pasaido nimanetikan, eta hau da nere ontziola jatetxia. Aurrea! Ontziola jatetxia hain dela 10 urte gaudela, hemen kokapena ikaragarria da, miradore batin gaude, Elizaren parin, nik uste dut, 10 urte eta gero ikusi degula, jendiari gustatzen zaiola, etxeko sukaldaritza dela, etxean gauz guziak egiten ditugula, eguardian menuak eskaintzen ditugu eta gabian txigorkiak, hamburgerrak, bokatak, badaukago kindegi berezi bat, gurutzako egiten dula, el pan paiez, eta orduan herri hontan etzen olakorik, eta gustora gabiltza. Betiko sukaldia egiten deu, baina bai egia dela egunero saiatzen nahi gehala gauz berriak sartzen, toke desberdin batekin. Arraina pisu handia dauka jatetxe honetan, zade jendia honea tortzeako nahi du arraina jan, eta orduan rapetikan, txipiroia betetak, denetik egiten deu. Jungo gea itean gaur eskainiko dugun platerra, netzako plater polita da, erresa, merkia eta jendiari asko gustatzen zaiona. Gaur egingo deu, berenjenaz eginiko milorria, eta egingo genuke lehenengo berenjen hartu, zatitu, arrautza irinetatik pasa, frijitu. Errezeta hau Carlos Arginan hori ikusi nion bere programan, gustatu zitzaidan, eta nik egin nuna izan da simplifikatu. Asko ze elaboratuago jartzen egiten zuen, eta ni, simplifikatu egin dut. Joseba, konten egon goza, Zatik aitari omenez egin diogun errezeta bat. Eta gero jungo gea egiten milorri bat bezala, jarriko dugu berenjena, urdaiazpikoa gazta, berriro berenjena, urdaiazpikoa gazta, azkenian gainetikan botako diogu bexamela bat. Hau da nire 3. jatetxia, lehenengoa Katalunian jarri nun, 10 urte honin zanan, euskal jatetxe bat, hemengo jendia eramaten nun lan egitea, euskal giroa, hemengo janarila, kamioitan eramaten genuen, sagardua, bakailua, aragilea dena. Eta arrakasta euki genuen, mendibil jatetxea deitzen zen. Horen jala bian sartuko deu, 10 minutu, más o menos, 180 temperatura, eta ja presio ongoza nateatzeko, eta ja plateran jartzeko. Gu saiatzen gea kilometro 0 egiten, inguruko jendiakin lan egiten, bai barazkiakin, bai sagarduakin, bai aragiakin, hemengo aragitegi batekin lan egiten deu, eta saiatzen gea hemengo jendiakin lan egiten. Venga, Joseba, nik usizu, ze erresa izan den berenjenazko milorria egitea, plazer bat izan da zure programan eotia, Donibanetikan, ontziola jatetxia, nahi ez duten arte, plazer bat. Ai, ama, itxaso, zer eta eharrein dezun, aitana eta simplifikatuta. Aitan nahiko simple, ibiltzea egia esan nik gehiago liatzen eiz, osagaiekin, baina egia esan zeitxura indezun milorri hori. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu horrela. Goxatu arazten denoi, bezarka da hondi bat. Eta noiz itortze zen nekin kosinatzea honea, hemen nengo naiz ni. Bueno, hemen txai naiz ni. Beitu, patata birrindu. Gatza pixka bai bota dio, sosito ez gaitu gibiliko, gatza gaina patatak berri izateu desente. Eta hemen nahi naiz, beitu, zulotxo bat iteiet horrela, hartzen dut, indeun, boloñesa atunana, barron sartu, pixka gehiago, gutxi ez, hau, desente behar izateu. Xamurro egoteko, eta goxu egoteko. Eta gero iten diot, tapatxua jarri, beste pixkat, eta hemen dakau ja bolatxua prest,
pasatzeko irina arrautza eta ogixetutikan. Vale, horrekin ni joani, eta hemen ingo deuna da, beitu, muskuliun saltzaiteko, hemen dakau, asafraia. Hemen dakau, apilua, asanaiua eta tipulina. Komen izatea asafraia olilua nola golpe txiki bat ematia, oier, txikilla, Baina zaporia asko altzatzea golpe txiki bat ematen bai olilotan. Ordun, emate jo golpetxo hau, eta guain, dazkau muskulua, ja, zurituta eta bixarrak enduta eta garbituta, ingoituk, berta bota, bertan, dena birrindu, eta hemen gorde indeu, muskuluen zukua. Papilla bat bezala gelditzen bada oso potolo, zuku pixka botako jo, bale? Oso ondo. Venga, oire kontu, piperrare itxura hartu zigutek iragatzi ingo iskia ja, koipia soberan dakaena ateatzeko, bale? Eta, honekin, bagoa zaurrea. Hemen olio mordoa jarriet, hemen txeprezituko ditugu bolatxoak, Beitu, irina pasa, arrautza, ogixetua eta bertara. Binaka uste prezituko ditugu, bai, irure sartuko zexit, bai. Eta ber, de honi, saldi kontuak eta nahiko konprabentan abila nauk eta salmentaik euki aldezuo, noiz bai erosi saldu aldezuola saldi potente ikan. Bueno, hiru zaldian bidu baien da besta bat bareinen da saldu nitun. Da bai, saldi gondo, da bueno, haien jabe guztua gare, da nire bai azkenen hauntza ju nintzenen aukera aukinun behorra beize ikusteko, ba bueno. Vale. Azkenen emate dut baina zure izan da zerbait beize ikustea, ba... Horire, ba, esan deun bezala deno, latza izan behar di, no? Bukatzekenian bere ziklua, noiz arte ibiltzen dia gainean, noiz jubilatzen dek, olako lehiaketetatik saldi bat? Saldi bat, bueno, normalen 16-17 urtekin ja... Ja heldua dek. Bai, ja heldua, bueno, azkenek, egote gela saldi korri jenduenak, oza... Baina normalena daia 16-17 urtekin ja retirauta dotea. Vale. Egoten die aukerak batzuk... Hoi potolo xamardakak, botoko zuko pixkat, bai. Orduan, dakeo retiratzeitu genian, ze irten bidateatzi jozu esaldi jai? Baku, larren euki, o launen batek askotan egia da, igual, lasterketatako ez tola balio, baina, bueno, laun batek nahi baldin bau, azte bukaratan buelta bat paseatzea juteko zerbait, ba, bueno. Horregatik hauen du balekoa gelditzeitu, ez da? Bai, asko, nik ala, asko dauzketa azkenen nik ibilitan euskenak, ba, bueno, launei eman, da... Nahiago jute eman, merke saldu baino ezen, azkenak gertu... Eman, bakizula tipo batek ondo zainduko gula, hor lasai ibiliko gala, eta bele, jubilazio joan lasai ibiltzeko, ez da? Gero gertu nahi etenen... Bai, eman bildurri gabe, Entzute zaitu guta, bai, bota. Bai, ordu nahi oso gertuan, baino leku txukun baten, da zaldia jubilazio txukun bat eukitzia, ez da? Bai, da, behetaz jakin, egun ematen nahi, beize bisitan ju, no zerbait, ba... Antxe launei hotxein, da beize ikusi, o... Bai. Bueno, eta saldi gainean, hor motorrian bezala daude. Zateu motoristak bi tipotakoa daudela. Batzuk erori dianak eta bestiak eroriko janak. Hemene, saldi gainetik eroitzean jendiak treskantza errak izatizkik, ez da? Hor ez ditu golpia makalak ez ditu izaten, ez da? Azken, ia metro terdi, 2 metroko alturati eroitzaiz, da emate dut ez, bai, golpea normalen... Latzak izatetu, ez da? Bueno, ni uste gaurko platera iteko 3 bolatxo hauekin nahikoak gatela. Gero gainuntzeko egin goitugu hemen, Goze gaudeta. A ber hori guai menga, mingainakin lagundu goit. Ni mingainakin beti hain laguntzen, Hemen utzeko du, abonea. Zeusaia botatziko nek, Bai. Earra. Ingo jaunek honea bota. Vale. Eta guain, hau, iragazteko, behitu izak, hor goiara utzila, eta goiarakin ondo zanpatzen dek, oiek, eman vuelta, aspinateako ezuku egarra, eta egin berdeuna platera eratu. Hemen utzukitu gauza zikinak, bagoa salde honta. A ber, platera eratzeko. Hemen txe, ingo deuna da. Uste ingo deula piperran oetxo bat. Gatza pixka bota piperrai, vale, hartu sardezka pare bat, eta... Hasiko gea piperrakin. Oso ondo. Piperrak. Rastafarian koloriakin, ni. Dezalda gala. Bai. Vale, hau, horrela, xe. Vale, geo, bolatxuak ejarriko ditugu bertan. Bueno, lasterketak, noiz dazka gurrenguak? Ba, oain guko antolatzen deun karrera Olaberri Nazaroak 5 da. Bai. Baina, geo... burun daukeu zaldi, 3 zaldi dauzkeu 2-7 urteko da, besta bat, 8 urtekoa 120 kilometroko lasterketan klasifika hona diteuna, ba, hue
Uste, azaron 25, bueno, azaroko azkeneko astebuka eran. Eta hoxe. Bikain, orduan bakazue, zer entrenatu eta nondik noa ibili, ez da? Nego ontane bai. Gelditu gabe. Eta fizio ja betiako, egatuko getxian, ez da? Odolian ja, Bai. Atzetik atozenak seitu barko, ez dela. Txikit jabaldakazu gumiak. Nik ez, momentuz ez, bueno. Anaiak bai, eta hoxe. Arreire egunero zaldi ikusten donen da beti parrezka, bueno. Onda. Obligado ezin zaien, baina, bueno. Baina benenua pixka sartu. Bai, pixka sartu. Ondo, zio. Bueno, hemen daude, patatakin indako bolatxuak, atun bolonizakin beteta, eta eundoko muskilu saltza. Eskerrik asko etortzeagatik. Iri. Plazerra handi bat, jarraitu goxatzen, eta dominak ekarri. Nengo ditu. Vale? Venga, agur, agunak. Biarrarte.